aste honetan zehar geure hezkuntza ereduari buruzko sakontze bat egin dugu, eta sakontze honetan saiatu gea 7 ikastolotan aurrera eramaten ari garen ikaskuntzarako eredu hau ulertzen, eta hori ulertu ahal izateko sakontzea antolatu dugu 4 galderaren bueltan. Lehenik eta behin, zertarakoan jarri dugu pentsatzen geure burua, zertarako ari garen hau guztia egiten eta erantzuna pertsona eredu jakin bati erantzuna ahal izateko, eta hori guztia lotuko genuke beste 3 galderarekin, ezta? Lehenik eta behin, zergatik ari garen eraldatzen, zergatik hezkuntzak eskatzen duen paradigma aldaketa bat, baita ere eraldaketa hori nola egin beharko genukeen, eta horretarako daukagun ikastolok konfiantzaren pedagogiaren markoa, eta zentratu geha sakontze honetan azkenengo galdera bezala, zertan ari geran edo zer den ikaskuntzarako eredu berria. Eta batez ere ulertzen, 4 galdera horiek elkarrerikatzen dutela, elkarrerarian ari direla 4 galdera horiek, eta ezin dugula bata bestearen gabe ulertu. Azpimarratuko nuke Amaia Antelorekin eta nirekin batean beste 43 profesional aritu diela sakontze honetan, hainbat ikastolatatik, Orioko Berri ikastolatik, Arizmendi ikastolatik, Laskorain ikastolatik, San Fermin ikastolatik, Txantxiko ikastolatik eta Santo Tomas lizeotik. Azpimarratuko nuke baita ere, etapa desberdinetako profesionalekin osatu deure ikastaro hau, HH-tik hasi eta Alamide Heziketara bitarte. Eta horrek guztiak nik uste ematen dugula gure arteko aliantza sendotzeko aukera, ikastolen artekoa, azpimarratuko nuke, eta baita ere etapen artekoa. Horrek ematen duelako koherentzia bat egiten ari garen eraldaketa hori. Talako sakontze saioek ez, gustu baliogarria dira gure hortaz konturatzeko, ez azkenean ikastola ezberdinetako jendea ekartzen gara, eta ezberdinetako jendea, eta hortan konturatzea ez, zelako potentzialitatea dago, eta egiten gabitzen hori, ondo egiten gabitzen horrek. Eta gero, ikastaro honetan, hainbat aspektu landu edo jorratu ditugu, eta konturatu naz, nire kasuan Arizmendin, nahiz tortetxo bat dira jan honetan lanien, uste baino konplexua badala, uste baino sakona badala, eta nik uste bai dela momentu bat, edo, nik behintzat lan sentiruten dut, geldiune bat ikeko momentu edukula, lanketa sakon bat inbioela, gure artean honetaz hitz egin, honetaz hausnartu, azkenean noliko guretan esku artean erabili duen materiala baidalako gure egunerokue, gure egiteko hor bidatzitza, gure helburu esenan, gure iparra ez, norutzago ezen guzti hori hor jasota dago. Eta nik uste bai dela momentu bat geldiune batin eta danon artien, nire kasuan Arizmendi aukerarako, ikastola lanon artien geldi ditu, eta benetan sakondu bai honen bueltan, eta aurrera ginen garen. Honen guztiak koherentzia ematen dio, egiten ari gehan lanketa hori koherentzia ematen dio. Lasaitasun handia ematen dit ere ikusteak elkarrekin egiten dugun bide honetan, elkarri babesa ematen diogula, hausnarketa guzti honetan ideia partekatzen ditugula eta amankomunean jartzen ditugula. Ikastolera desberdinak elkartzeak ere, burura asko ekarri ditu eta horien artean ere bada, bakoitza dauzkagun errealitatea eta testuingurua desberdinak aztertzeko aukera eman digu, eta hau guztia muga berdina dugun ikastola desberdinak bakoitza gurera nola ekarriko dugun aztertzeko aukera eskaini dugu.